soto bat, eskiera batetik jaitsita, soto bat liburutegi bihurtua, bai? Dena apalategi, dena liburu, 5.000 liburutik gora. Eta gaika xuxen ordenatua, nagusiki 3 atal. Euskarazko liburuen atala zen zabalena, hor liburu gehienak, bigarren atala historia orokorreko liburuak zeuden, tartean Euskal Herriaren historiaren gainekoak, eta 3. atalean erlijion historiak osatzen zuen. Euskal Elizaren historia bertan zela. Liburutegia erakutsi zidan batean, orain 5 bat urte edo, bere etxean nintzala, halaxe esan zidan. Hau naiz ni. Izan ere, orokorki horiek dira, 3 horiek, euskara, historia eta erlijioa, Joseba Intxaustiren jardun intelektualaren eta eragiletza kulturalaren atalak. Eta liburutegi hori oinarri hartuta, edo liburutegi hori osatu ahala, egin dio bere ekarpen aberatsa euskarari, euskal kulturari eta oro har Euskal Herriari. 56ko belaunaldiko kide izan zen. Juan Mari Torrealdai, Jose Azurmendi, Paulo Agirre Baltzategi, Paulo Iztueta, Txillardegi, Juan San Martin eta beste hainbesterekin batera. Belaunaldi hori belaunaldi miragarria da. Ez dakit besterik egokituko den. Espero dezagun baietz. Sortuko direla berriak eta osatuko dutela belaunaldi honek egindako ekarpenaren parekoa. Espainiako gerra osteko basamortuan, ez euskararen berpizkunde bat martxan jarri zutelako bakarrik miragarri, baizik eta berpizkunde horren oinarri ideologikoak erabat berriak eta modernoak izan zirelako. Adibidez, ideia batzuk agian gaur egun oso arruntak zaizkigunak eta hala ere errepikatu beharrekoak ziurrenik, euskalduna ez dela jaiotzen, egiten dela, euskarak egiten gaituela euskaldun, hizkuntza batua ezinbesteko dela nazio izateko, hizkuntzaren garrantzia herrigintzan eta kulturaren garrantzia hizkuntzaren normalizazioan ezinbesteko direla, eta beste hainbat. Oinarri horien gainean iritsi gara gaurko egunera, eta oraindik ere funtsezkoak zaizkigu. Berak horrela formulatzen zuen 50. hamarkadako egoera nola bizi izan zuen. Lehen ere aipatu da eta errepikatuko dut. Horrela esan zion Berria egunkariari 2017an. Ni eten batetik nator, baina nire bizitzak euskal kulturan ez du izan etenik. Hori kontinuum bat izan da. Pixka bat poliedrikoa. Egoerak berak ere hori eskatzen zuelako. Eta kontinuum horri eutsi ziolako Josebak eta bere belaunaldikide, kontinuum horretan gu ere bagaude. Ari horretan, edo nolabait atzetik datorren dantza horri etorkizuna emateko asmo honetan. Poliedrikoa esaten zuen, ezta? Nolabait egoerak behartu urgentziak zeri erantzun behar zaion horri, ezta? Beste modu batera, pixka zabarrago ere esan diteke, todoterreno bat. Egin behar zen guztiari erantzuteko prest eta gaitasunarekin. 1959an, artikulu gogoangarri bat idatzi zuen nahiko iskanbila sortu zuena, 23 urte zituen. Hilobira bultzaka du titulua eta nolabait garbizalekeriaren kontrako idatzi bat da. Esaldi hauxe azpimarragarria iruditzen zaigu. Hor zera esaten du Josebak. Euskara kulturaz bakarrik salba dezakegu. Kultura gabeko hizkera hilobira doa beharrez. Kultura sendo bat daukana berriz beti jaikiko da arro. Eta ideia hau, kulturak salbatuko dula euskara eta Euskal Herria, nolabait abia puntua da gaur egunera iristeko. Zer esan nahi du kulturak salbatuko duela? Esan nahi du hezkuntza sistema bat sortu behar dela, hizkuntza batu bat sortu behar dela, terminologia egokiak egin behar direla, historia idatzi behar dela, ikertu behar dela, jakintzaren, kulturaren, sormenaren bidez egingo dula aurrera euskarak eta horren bestez euskaldun jendeak. 1914an Berriari emandako beste elkarrizketa batean berriz honela zioen Josebak. Guk sufritu genuen pobrezia eta ezinura
gaurko gazteek ez dute berdin sentitzen, bistan da. Erosotasun honek arrisku bat du hala ere. Pentsatzea hizkuntza salbatuta dagoela. Eta ez da hori egia. Hizkuntza egunean salbatu behar da. Batez ere txikiak direnak. Hona hemen beste lezio bat, beraiek gerraosteko basamortutik gaur egunerako garapen eta biziberritzean emandako urratsak nolabait aitortuz, baina baita ere arriskua azpimarratuz. Ez dezagun pentsa irabazi dugunik, irabazteko asko dugu. Eta garaiak orduan bezala gaur ere konplexuak eta zailak ditugu. 1958an Jakineko zuzendari jarri zela, Kepa Elmeitarekin batera, Bartzelonatik bueltan, ordudanik Jakin talde historikoko kide izan zen, hil zen arte, bai? Jakin taldeko gizona, esan nahi dut, taldeko gizona, Jakineko guztiak bezala. Talen ere, botika xarren esan da, talderik gabe ez dago aurrera biderik, eta uste dute Jakineko kide historikok hori oso argi zutela, bai? Jakinen, aztertzen zian, erabakitzen zian, eztabaidatzen zian, pentsatzen zen, ikertzen zen, eta hortik hainbat lan eta hainbat ekimen euskararen eta kulturaren esaretan. Euskal Herriaren historia enziklopediaren egile, Usei Euskara terminologia egitasmoaren gidari, Euskararen historia sozialaren lehen ikerlari, ikastolen artxibo historikoaren zuzendari sortzailea, bidegileak bilduman lehen arduradun, seguraren historia eta segurako jendeen historia idatzita utzi ditu, euskaltzain oso gaztedanik eta horrezko euskaltzain gerora, Gipuzkoako aldundiko horrezko domina jasoa. Bere hitzetan esateko, hizkuntzatik historiara joan etorrian ibili naiz. 37 liburu, 500 bat artikulu, 30 bat egunkari eta aldizkaritan argitaratuak. Denak eskura dituzue Jakinen atarian. Zer erakusten digu zenbaki hauek erakusten du, lehen esan dut terrenoa, orain beste hitz bat erabiliko dut, koloso bat, bai? Lan eta lan eta lan. Josebak esan ohi zuen, edo niri bentsate aipatu izan zidan, da beti gustatu izan zaidan esaldi bada, ni bilatzaile bat naiz. Bilatzaile bat, bai euskalgintzan, bai herrigintzan, eta baita ere erlijioaren bideetan ere. Bilatzaile bat eta bidegile bat, biak batera. Jose Azurmendik, Jakineko kidea eta Josebaren lagun minak, esan ohi du Josebak bazuela jatorrizko abantaila bat euskalgintzan edo euskararen munduan abiatzeko. Eta abantaila hori Dolores Rekondo Mujika Segurarra zela, alegia bere ama. Jose Azurmendik esatezun, Dolores Rekondo emakumea zela, emakumeak kakotxartean. Horrek esan nahi du, euskal emakume batzako kidea zela. Eta Josebak etxean ikasi zuela euskaraz idazten eta irakurtzen. Eta baita ere Euskal Herriaren existentziaz jabetzen. Eta Arantzazura, gerora, Herriberira, Forura, berriro Arantzazura, Frantziskotarren bide horretan Joseba aurretik ja ikasia iritsi zela. Eta gainontzekoek, batzukentzat, Azurmendi berak gerora deskubritu zituela bai euskararen garrantzia eta bai Euskal Herriaren existentzia. Eta abantala horrekin Joseba beti pixka bat bidegile edo beste irakatsi zibilizala. Jakinen izenean eta pentsatzen dut hemen bildu garen guztien izenean, esker ona baino ez dugula Josebarekiko, sinple esan da, herriari emandako guztiagatik. Ez dakit, inoiz gai izango garen benetako eskertza bat edo pareko ekarpen bat egiteko. Mila esker.